Engranajes Juaristin 40 lagun gea. Damakigu ja 60 urte engranajeak egiten, hemen Zarautzen, jundan urtean egin gendun 60 urte. Gure enpresa jendea ia danak edo makinetan daudenak FP-koak dira, eta ordun gure harremana eskola profesionalarekin oso importantea da. Preokupazio bat mantentzen duguna baitare gure artean da edadea. Gure pertsona, gure mutilak, zerren oraingoz mutilak dira bakarrik, FP-koak etortzen direna, adina diferentiak izatea. Osea, abanikoa nahiko irikita utzi, zerren horrela, baten jakina bestiai pasatzeko importantia da eta transmisio hori egiten du aberastea bai batek eta besteak. Pertsonaren autonomia eta beti formazioaren burua irikita eduki. Bat bestiai formatzeko edo gauza berriak ikasteko. Oso importantia da, mentalidade horrekin egitea lana, erakustea besteei eta ikastea ere. Seguritasuna azkenian importantia da eta pertsona sentitu behar da seguru gehiago aportatzeko dagoen lekuan. Hori sinisten dugu horrela dela. Nola ematen da seguridade hori? Jarraipene batean, lanean, soldata digno batekin eta lana goxo eta ondo egiten. Hori beti saiatzen gea horrela izatea. Gero gainera, gure kasuan engranaje arlotan ikastea denborazko eramaten du, eta azkenian ikasten duna eta gustatzen zaiona gurekin gelditzen da, zerren bi aldetara konbeni zaigu. Emakumeak etortzen badira gurena eta gure plantilla egiten badegu mixtoa edo, pentsatzen dugu denon artean harremanak goxoagoak izango diala. Importantia da, honetaz sinisten dut eta eskatzen dut, aber posible dan, hemendikan urte gutxitara hori gertatzea.